Finalera iristen ari dira Olimpiar Jokoak, baita gure kirolariak ere. Espainiar selekzioarekin jokatzen ari diren Simonek Oiartzabalek, Merinok Moncayolak eta Zubimendik urrezko domina eskuratzeko aukerak dituzte Brasilen aurkako finalean. Bere marka hobetuta, 110 metroko esiduneko finalean arituko da Asier Martinez. Sinesten egindakoa, guain egun bat daukat iaia dena sinisteko, dena asimilatzeko, benetan eskerrik asko nire eremu sozial guztiari, hemen nagoelako beraien gatik, beraien babesaren gatik, eta oso pozik. Iñigo Peñaren finaletik gertu da. Bueno, entzat, elurra bete dugu, elurra eringo bipostetan zerkatzia zen, final aurreko akaurrean. Ez egiteko, eta bueno, indar horiek horratzeko biharko probara begira, eta bueno, ezin dut horren komportuan zekatu gara, sentzazio zonekin, eta bueno, morada aldetik, oso nortzeko ezeko ere biharko. Finaletik gertuago da ere Alberto Munarrizen waterpoloko taldea, final laurdenak irabazita. Finala urrun, baina begit jota du Carlota Zigandak. Golfean hasi berri da eta lehen jardunaldian laugarren postuan bukatu du. Eta kolpe hartuta etorri da Olimpiar Jokoetara Ode Jainaga. Xabalina jaurtitzailea sorbaldatik lesionatuta iritsi da eta minak ez dio utzi jaurtiketa honik egiten. Finaletik kanpo geratu da. Finalak irabazteaz gain helmuga potoloagoak ere gainditzen dira jokoetan. Anita Bordatzik lehen emakume atleta bihurtu da, banakako proba bera hiru jokotan irabazita. Elaine Thompson Gerard Rion egindakoa errepikatu du. 100 metrokoa ez ezik 200 metrokoa ere irabazi du. Bitan jarraian lortu duen lehen emakumea da. Munduko beste marka bat ondu dute gaur ere Tokioko Olimpiar Estadioan. Azken egunotan, hirugarren errekorra da. Cindy McCauclinek hobetu du 400 metroko ezidunetan, eta bide batez urrea kolkoratu du. Historia idatzi dute emakume horiek, eta beren bizi historia zieran dauden arren, dagoeneko ari dira titular garrantzitsuak idazten Japoniako skaterrak. Parkeko finalean, bataz besteko adina 14 urtekoa zen. Sakura Yosumizik irabazi du urrea, eta zilarra, errikidi duen Kokona Hirakik 12 urteko gazteak. Gazte eta ezain gazte, adin guztietako kirolariak batu dira Olimpiar Jokoetan. Jokoak ere ari dira koskortzen, aurtengoa 32. Edizio baita. Eta hau ere, ari da amaierara iristen. Eraztun Morea. Gaur, Eraztun Morean ezagutuko dugun kirolaria, Beith Didrikson. Didrikson ona zen golfean, saskibaloian, softbolean, txirrindularitzan, billarrean, igeriketan, boxeoan. Oso ona zen lehiatzen zen kirol guztietan, bereziki atletismoan eta golfean. 20. mendeko kirolari onenetakoa izan zen. 1932 hartu zuen lehendabizikoz parte Olimpiar Jokoetan. 5 kiroletan lortu zuen sailkatzea. Baina arauek, emakumei debekatu egiten zieten hiru kiroletan baina gehiagotan parte hartzea. Gizonei ez. Didriksonek urrezko bi domina eta zilarrezko bat irabazi zituen. Urrea 80 metro esietan, xabalina jaurtiketan eta zilarra altuera jauzian. Golfean 41 txapelketa inguru irabazi zituen, 14 jarraian. Emakumeen golflari profesionalen elkartearen sorrera ere bultzatu zuen. Fokupean daudenak dira izarrak, dirdir egiten duenak, baina argiak beti du berekin itzala. Kirolarien itzalean daudenak ekarri nahi ditugu gaur argitara. Entrenatzaileak, psikologoak, familia nuklearreko kideak, nutrizionistak, lagunak, prestatzaile fisikoak. Askotan bakarka ikusten ditugun arren, kirolariak ez daude bakarrik. Entrenatzaileak izaten dira beraien iparrorratza. Kirolariaren argiak eta itzalak ezagutzen ditu. Eta bide honetik gidatzen diete, iparra markatu. Tokioko Olimpiar Jokoetan izango da lan horretan arituko den euskalduna, Patxi Usabiaga. Psikologiak ere funtsezko eginkizuna betetzen du kirolaren munduan, eta geroz eta garrantzia handiagoa dauka prestaketa fisikoak ez ezik psikologikoak. Esparru horretan, helduleku izaten dira gertukoak ere, babez.
Izan ere, eguzkia egiten duenean, errezago sentitzen da jendartearen beroa, baina garrantzitsuena, euria egitean, aterpean sentitzea da.